Marker Rodríguezek 28 urte ditu. Boto ematera joan da bere adineko beste edozein gazte bezala, baina berarentzat une berezia da. Lege organiko berri bati esker, boto emateko eskubidea bermatuta dauka. Inork ezin dio eskubide hori kendu. Lege honen aurretik, adimen urritasuna izateagatik, epaile batek eskubide hori kendu ziokeen. Pozik irten da Rodríguez boskalekutik. Aurten, junaiz botatzea eta hori nahi nun bakitea. Ba, deno daukagula eskubide berdinak. Zeren orain arte gertatzen zen epaile batzuk eskubide hori kentzea, ez da, bai. Personei. Ez da bidezkoa. Ez dakite, ez dute ezagutzen hori, kasuak. Ez dakitzen bat kausa egiteko momentuan, uste degula gai diela, eta ba, kausa honetan berdina. Azkenen zailtasunak esan gituzte, baina gaitasunak ere bai, eta orduan, bueno, hori da, ezke azkenen esan denguna, eskubide bat da, orduan, bueno, hori bermatu behar da, beti. Ose, partea, osa, horrekin, ba, bueno, gizartean beste bat bezala sentitzen dira, eta onartuagoak, eta, bueno, den dengo ustela. Azkenen, adimen urtzen pertsonei beti jartzen diego pixkat hor, asterketa baten moduan, beti eskatzen galdetzen aber gai dian ala ez, eta beste guztiei esai galdetzen. Eta igual badago, segurazki, gaur etorri den pertsona bat, igual ezer ez dakiena politika zinguruan, eta etorri da, boskatu du, eta inorrek ez dio galdetu, ez? Eta, bueno, kasu honetan beti galdetzen zaie, eta, bueno, hor, ba, bueno, hori da gure kezka, ez? Eta gure pixka, ez? Guk ez den deguna, baiet. Tordo pozik pentsatzen dut orain, ez da? Ja, lege organiko aldatu dela jakinda, oso positiboa zuen zat, ez da? Bai. Ezken zerbait historikoa izan da, ez? Osea, Espainian daude ez dakizan bat pertsona, oain ja, eskubide hori dakatenak, eta, bueno, hori da importantena. Nahi duenak botatuko du, eta nahi duenak, bakizarteko gainerako zea guztiak. Baina besteok ez dela, hori ez da aldatu, besteok ez dela. Bai.